Aurten, lehen esan dugun bezala, inoiz baino parte hartzaile gehiago egon da, ezta? Ile 300 lan, ezta? 300 lan aztertu egin behar dizenak eta bueno, ikusi eta lehidu eta bueno, posik, ezta? Zentzu horretan posik, ze bueno, ikusten da urtero gero eta jente, bueno, parte hartze gehiago dagoela, ezta? Hor nabaritzen da, eta horren txelentxo galkati egaz komentetan egonaz, batez be ikusten da kalidadeo gero eta hobi hau edoiela, ze bai badago hor talde bat urtero errepikatzen doiena. LH-tik hasitxe gai jaude behatzen ere jarraitzen da binak euren lanak aurkezten. Ikusten da bloke homogeneo bat dagoela, lehiaketa hau egingo den esperantzetan lanien ari dena. Ez dela eskolako lan soil bat irakasliek agindu da bena, baizik eta badakiziela datorren urtien behalkatik esan da ben moduen, antolatuko dela lehiaketa hau, orduen ja burue jarrile daukie, datorren urtien ere parte hartzera. Normalin urtero irazten da zer. Horten zer orkestu zu, ipuinetan, zer orkestu zu? Kalim izaneko da pixkat Afrikako umiekin eta mediku frontera horrek lako lan bat guten di mediku batzuk gara eta ume bat eskapa hori nakie eta zaupetan eta gero eurin artien sortzen den harreman hori kontetan. Eta bertxetan? Bertxetan kartzelan degoten egieri idaztatzetaz, nire bertxok. Eta aurrera hartzea jarraitzi idazten jarraitzeko? Bai, betiko zera. Nire ipuña hilbete esan. Da, zertaz da ipuña? Ez dut oso ondo gogoratzen. Neska mutil batzuk basoan dabiz eta han 8 batek edo eraso egite hotzi eta bueno, han aurkitzen dabie beste neska bat eta hori. Lehenengo aldia aurkeztu zarela? Ez. 2003tik edo bai. Horretan zariren bat irabazizu? Bai, 2 eta 3, beti, sari 2 eta 3, bai. Aurkeztu, klaseko lan bat zan, da aurkeztu dugu, da hori. Keskak dauka izenburu eta doie neska homosexual baten eguneroko bizitzai buruz, da bere aitak, da bere amak zer pentsatzen da nahi buruz. Urtero orkesten zara? Klaseko lan modu, borondatez? Klaseko lan moduen da urten lehen gurtia izan da. Aurrera natzen orkesteko asmo edo? Bai.